Francisco Iriarte 57. Estoy en el número 57 de la calle Juan Bautista y entre al lado del número 59, donde ahora está la cafetería Giroa, pues tenía la bodega mi aitite, Fidel Orrantia Arresti. Entonces, os voy a contar un hecho muy curioso que Fidel solía decir, tal día como hoy, en un sitio como este, siempre decía: acabo de ver pasar por la calle a un hombre que tiene más ojos en la cara que días le quedan al año. Raro, no? Bueno, ba, hemen ikusten duzuenez, Juan Bautista Uriarte kalean, 57. Zenbakiaren ondoan, Galdako eta Bilboko autobusak pasatzen diran lekuan, nire aitonak horixe kontatzen zuen. Ikusi berri dut hemen kaletik pasatzen gizon bat aurpegian zituela begi gehiago urteari gelditzen zaizkion egunak baino. Eta beti egun honetarako hemen, Fidel Orrantiaren, bodegaren ondoan, 57 eta 59 zenbakien artean txiste berdina egiten zuen. Hemen behan bere lonja zegoen, eta, bueno, ipuin hau edo kontakizun hau ez dadin galdu, Fidel Orrantia Arrestiren txistearekin bukatu nahi dut. Giroa tabernaren ondoan, Bodegas Orrantia zegoen lekuan. Ondo segi.